Musika taldeak geu behar bereziak dituzten familien elkarteko himnoa egin du. Desberdintasunak berdintzen gaitu kanpainarako. Abestiaren izena, No me mires raro. Armia horrema asko guztetan jata. Ingelesezko armi hori eta arma, izjokia. Hasiera batean geueko jaialdia ospatu behar zan, eta komandatu zioten Juanjo bajisteari jotzeko, eta lehema zen No me mires raro, ideia hartu gendun abesti bat egitea. Nik eta nire lagunak diaz dugu egiten kasu nipez, baina moletzaten da eskube horren ikustea. Todos sabemos que no somos todos iguales y que tenemos distintas necesidades. Y todos los temas que tenéis de Armiarma me gustan mucho y siempre que voy a casa escucho vuestros CDs. Los discapacitados siempre discriminados. ¿Durante cuántos años han estado olvidados? Lehenengo eta behin euren ikuspuntutik behitxu bizutena, ez? Eta euren sentitzen da ben edo, azteko ja komponiote. Gehixen musiki etxan izan beste komplikazio letri da sustantzize dekoan asuntu de. Eta horretaz Javi arduratzen da kantantie. Nireko negusua da gara hostia eta egon nireko diskoa da. No me mires raro, no me mires raro, no me mires raro. No me mires raro hori ez egitea. Hori zango zan lemea. Guk ez diogu utziko egiten dute molestazioarekin errespetatu behar dutela. Eta ez digutela zer zango guetik, ezer. Aquellos que hacemos llamarnos normales debemos aprender de sus valores. Letrak izaten duena da, pertsona hauek askotan joarrean urteten diezela, eta askotan baztertuak izaten direla, eta abesti honen bidez edo sozialki jakin behar dela, berdintasun bat egon behar dela, txorakeriak alde batea utziz. Guretzat zengutan amets bat, Bob Marley lortu zuena, gure instrumentu bidez, gure instrumentuak direla gure armak, mundu aldatzea edo. Hoy estos chavales orgullosos de quienes son. Egon zen jente asko, zornotxak, eta egoinen urduri. Raro ikuste dugunien errespetatu egin biosku, ze jendiek inori ez dako guztetan raro ikustie. No me mires raro, no me mires raro, no me mires raro, no me mires raro, no me mires raro. Anak egon ziren, estenari zora, saltoka, barriek, izerdize, etarik egon zen da oso zezan momentu bat, gurentzako espeziala, beti gordeko gune bizotzen da taldien memori zen. Lehenengoko diskoa delez, Armiarma izenbura izango dau diskoa, taldearen izenaren moduan, eta 10 kanta sosotoriko disko bat izango da. Kanta guztia da kanzion protesta bezala, ez? Inmigrazioa, religioak, planetario dago. Landaren kontra goaz. Egia ikusten duguna, Me han dado la posibilidad de poder cantar con ellos esa canción y por eso le quiero dar las gracias a cada miembro del grupo. Muchísimas gracias y que sigáis así de bien. Jende guztia, animatzen hor, datatzen, erritmoa bizian, izerditan, blai, parranda asko, tragoak edo bai, daretu zegoen, janago bai, eta dela ondo atzara zen kontua. Arraro begiratzen duen jendeari askotan esango genioke hori ispilura begiratzea, ezta? berdin nagarela eta ez dugula inor begiratu behar diferente edo lantan lakoa izategatxik. Eiako gainori hola beriztu jarrik. Bialtzen diguten energia oso ondia da. Eta amodioa bebai garrantzitsua. No me mires raro, no me mires raro, Esan zen kristoroko emozionantea, Uste zaigun, negarra eta dena.
desberdintasunak berdintzen gaitu. Bai hoixe, Sutamblai saioan ezberdintasuna zuek jartzen duzue. Beraz horrelaxe jarraitu nahi dugunez, badakizu zer egin behar duzuen gurekin harremanetan jartzeko. sutamblai.comen sartu edo bestela mail bat bidali sutamblai@eitb.comera. Zuen eginkizun guztiak grabatzeko prest gaituzue. Agur!